Zanauki parrera ego baldetik, iguzkiko partera mende baletik, eta diat ikusi guzien gainetik, inozentzia hainiz gizonen partetik, abila hargatik, duk egun dainotik, egin gabe deusik. Eterkiena bizi berzen lanetik. Einaut Etxamendiari da hor kantuan, beste batzuren artean, Einaut Larralde, Anje Dualderekin ere bai, lehen eta orain kantu ezaguna, Jan Baptiste Elizanbururena, eta Einaut Etxamendi nabarmendu dugu, bera delako Eusko Ikaskuntzaren aurtengo musika sarietan ohorezkoa jaso duena. Mundu guzia, iklaboraria, eraginazia, eta bitia, abilaren zazuan ogixuria. Irati Azkue, kaixo egunon. Kaixo egunon, Arantxa. Zer moduz egin duzu bidaia? Oso ondo egin du bidaia, lasai, bai, eta orain gainamen erredakzioan goxo. Musikasariak esan dugu, Eusko Ikaskuntzaren musikasariak banatu berriak dira, eta aurten gainera lehendabiziko aldiz antolatu duzue Donibane Lohitzuneko hiriarekin batera. Zer dela eta, ze gertatu da hor erakunde eta herriaren artean, Irati? Bai, badakizu Arantxa, musikak tokiari egiten dio erreferentzia edo egin diezaioke lurraldeari, baita bertako sortzaile eta zorkuntzari ere, Asier Gosategi izan dezue lehen ere, orain gutxi ezta, hemen amaraunan, eta hori beraz aritu izan nahi dugu, tokiko sorkuntza, Donibane Lohitzuneko udalarekin batera. Lehenengoak aipatu duzu orezko saria, ibilbide marduleko pertsonari hor egiten dio, eta hau Einaut Etxamendi estentzuitarra da, eta gaztea saria berriz, Maider Martino Makarrak jaso du. Bai, ezin ustekoa zen sari horienetako, zenta lehen ez nakien existitzen zenik gazte sari hori. Eta gainera, ez niz hain gaztia, ukaren ditut 35 urte laster. Hore haundi bat izan danetako, gainera Einaut Etxamendirekin hori errezebitzea biziki azkarra zenenetako. Einaut Etxamendi jauna, kaixo, egunon. Egunon zueri, bai. Zorionak. Bai, mil esker. Berazu, 90 urterekin, eta gaztei emateko ere badaukazu oraindik indarra, entzun duzuz esan duen, Maiderre, kunkitua zen, Maider Martino, zure mezuarekin. Mil esker, ez dut onbeste merezi ez, behin. Nola jaso duzu saria? Nola hartu duzu saria hau? Ez ustezko handi bat izan da enetzat. Eniz bat ere musikari handia, kantatzen badakit denek bezala, etxean kantatzen baitzen, biziki, sortetxean. Eta besterik gabe, hausartu nintzen egun batez, kantuz jokatzen, ene herrian, sorte herrian. Eta zendako hori nahi bauzu, ezen ene formazionez, formatean nintzen teknikako, eta partikulazki ekonomiako. Lehenik agronomo bezala, baina gero Frantziako administrazioneko eskola egin nuen, eta hartan formazionia zen, hartu nuena, garapen lokala, eran nahi baita, Ipar Eskualeria enetzat, mizeri leku bat zen, ezen gazte guziak Ameriketara pasoatzin, mutilak joiten ziren Kaliforniarat, neskak Pariserat edo Bordelerat edo hola, eta badakizu Brezileko indio taldeak bezala, mutilak alderdi batera, neskak besterat, eta kasatzen ari zen gure eskualegia, jara. Hain zuzen Einaut, begira Arantxa, izan ere ezagutzen ez duenarentzat Einaut Etxamendi, esan dugu, estentzuitarra, baina ingenieria agronomoa bazara, irakaslea, laborari, abeslari, apal, esan duzu zure buruari referentzia eginez, baina 8 aurredeko familiako kidea izan zara, eta aipatu diguzunez oraintxe Ameriketara joanak izan ziren garaiarretan asko eta asko, zure 5 anaia ere bai, baina zuk izan zenuen ikasteko aukera hori eta ekonomiatik egin duzu zure ibilbidea, eta Ipar Euskal Herrian lehenengo sektoriarei erabat atxikita, ez da?
irauli nahi Bai. izatera bertako egoera ere. Bai, bueno, estudioz buria anturik, Afrikan 2 urte pasaturik, Bretanian beste 2, 10 urte eskolaritik kanpo egonik, buria amentzez beterik itzuli nintzen, garazirat. Ze urtetan? Ze urtetan? Hirutan oita hiruan, 1903 Garazira itzuli zinen. Bai. Garazirat itzuli nintzen eta izugarrizko post-galtketa, ukanun, post-eza. Triste jarri zinen, Ikusten nuen zergatik. herria oso partikulazki, etzen laneko enplegurik, gaztek Amerika zuten beren amentsa, eta bestetik mentalitateak, tokiko gogoak, jenden gogoak, izan ziten burges tipiak, notari, mediku, edo apaisan izbazen, eta zerorak ere, eta ziren mentalitate batzu ziren oso urrun, izigarri urrun, gure egiazko arazoetarik, ara. Eta horrekin tristetu zinen, 73an, baina guk... Eta orduan, nola enuen diplomak banituen baino, ahalik ez nuen ez nintzen hautetxia, ez nintzen alkate, ez nintzen ezer. Eta eskola bakarrik, eta eskola... nituen eskolierak segitzen ziren batzun, beste batzu bat edez, edo berdin urte erditan, heldu zitzaiztan, adio erraiteran, aireko hartzen zutela Kaliforniara joiteko, eta hola zen. Bai. Eta orduan, inoiz enuen pentsatu, baizik niaun plazeraren zat, kantatzearena. Eta sartu nintzen, bere ala sartu nintzen, sortzetik beretik, enbata sortu zen urte berian, enbatan sartu nintzen. Bai. Eta ordean, enbatan ideia nausiak erabiliak ziren politikoak. Politikoki behar nuen erran eskualdunak ginela, eta beraz eskualerri bat behar nuela independente egun batez, ez dakitzea. Baina ideia horiek gero kantara ekarrita, ikusi zenun plaza beteagoak zirela, horrelako mitin politikoak baina, ez da? Bai, hori bera. Ordean ikusi nuen, hizkuntza horrekin publikoari plantatzeko partez, moda xaharrean, kantuz, lehenoko itxu, poeta itxuek egiten zuten bezala, beren filosofia eta beren gizarteari buruzko ideiak bertsuzen maiten zituzten karriketan, eta holatzu hasi. Amelingo txistularian gisa bihurtu zian, arentxa. Baina kantuz. Hori da. Xirula erabili beharrean kantuz. Eta akapela gainera. Akapela, eritzen zinen. Bai, hola zen, bai. Enuen, hasi nintzela, enuen pentsatzen, kantaldi eta olako egetzen, inoiz izan, Gainera, hegoaldeko handere batek, hasi zauzkun kantaldiak, ez doka mairurekin elkartu ginen, eta hola hasi ziren lehenbiziko kantaldiak. Eta kantaldi hortan, oartu nintzen, nola behartzen, ene ustez, mintzatu gure publikoari, gure iparaldeko publikoari. Eta orduan, intelektualki balin bazen gehiegi, ez zuten segitzen, ez ziren espiritu hortara formatiak. Eskualdunak ziren oraino, beti izan den bezalako eskualdunak. Azaiak, nekazariak, itxasgizonak, eta hola. Eta orduan behar zen, beren hizkuntza hortan, eta beren lirismo mota hortan mintzatu. Eta hola, bosfazei launuk aiteko partezen matako biltzaretan, hor izaiten zen 200 edo 300 publiko, eta publiko berotzen zena, eta pasio ikusi, ohartu nintzen, hainbat zite, etzela dena hila gure eskualeria, eta bazela oraino bizi pixka bat, eta behartzela hortaik ari lanian, hola hasi nintzen, kantu batin, beste batin, 3 bategin, eta hola. Horrela, 100 arte, Irati? Bai, 100 gora. Gainera, 70ko hamarkadan, hainbat disko txiki kaleratu zenituen, Larralderekin, Joseba Losegiri, Txikitxaka, Otsagabia, Zutik, baita diska luzeak ere, Estainaut, Mai, Larralde, Txamendi, Garaigarratzak, baina, 1983an, etentzen uten zuzeneko ibilbidea gutxi gora bera. Ez dakit urtealdi hori izan daiteken aro baten amaiera zuentzat, alde batetik? Hori gertatu zen, Einaut Larraldek bere Andrea galdu zuen, eta, hortan... Ez dugu esan, barkatu, ez dugu esan, Einaut Etxamendi,
askotan eta askotan Einaut Larralderi lotua ezagutu dugula, ez? Bikote Bai, bai, hori bai. bana ezina zen. Eta beraz, Einaut Larraldek emaztea galdu zuelarik, ze gertatu zen? Hortan gelditu. Ah, Gelditu publikoan hartzetik. Gelditu ginen 15 bat urtez. Gelditu. Eta gero publikoak aski otoizka eginez, berriz, bospasei kantalditan izan ginen, baina gorputza ere Larralde zauritua izan baitzen bere soldaduko denboran azkarki, eta hasia zuen gaiztotzen. Eta, bueno, osasuna hobi haukan balu segituko ginduen, seguraski, baina etzen hola gertatu. ja. Ja, etorri zen bukatu beharra eta batzuetan hala gertatzen da. Baina orain halako errekonozimendu bat egin dizute eta Einaut barkatuko duzu, baina zuen zunda kosta egiten da 90 urterekin horrelako indarra daukaztula sinestea ere. Nondik? Ez dut indarrik. Ez duzula indarrik? Mian bai, dantza Mian egiteko. bai, eta kanturako ere, oraindik egiten alduzu kantua, seguru? Bai. Bai, ez da? Etxean, bai. Publiko txikiarekin, ez? Bai, etxean iten dut pixkat. Bestela, beti segitzen ditut, ekonomia aldetik ikusten dut, duela 50 urtetik orainat, iparaldeko gizarte hau oso aldatu dela, eta aldatzen ari dela, da badu orain dinamika bat, alor guzietan izan dadin nekazari munduan, sindikal munduan, kultural munduan, jakasik urtero ikastola berri bat sortzen dute, aitama gaztek, eta, urte ederrenak, ene biziko urte ederrenak, iragan ditut lotxarekin borrokan. Eran nahi baita, etxidurarekin, bai. desesperoarekin borrokan. Bai. Eta guai, zahartzen ari naiz, dinamika batek eta zoriondurik. Hori da. Zartzen ari zara eta egoerak ematen dizu indarra aurrera egiteko. Ereindako lanaren hori ere da, bada hau, hori da. Einaut? Ereindakoa jasotzen omen da, eta begira, zuri etorri zaizu jasotzeko garaia. Baita Eusko Ikaskuntzaren musikasaria ere ohorezkoa. Biziki, ez zenuen espero, baina hor duzu. Biziki estimatzen dizugu gurekin izana, Einaut Etxamendi, eta segi indar horrekin, eta albaldin baduzu inguruan zabaldu, Mil esker honitz. Ondo segi. Zein du asko. Bai, ondo. Eta ibilbide kontsagratua duen musikariari egin bezala iratik gazte bat egingo diogu orain aipamena. Bera da, gazte saria jaso duen Makearra. Maider Martino, Makearra da bera bai, oso kontutan hartzeko izena. Enetzat musika normala da, arnasa hartzea bezala. Modelo hainitzukan nituen txipidanik. Nahi nuke ere, musika eta arteak normalak gehiago kontsideratuak izaitea gizartean. Dantzarekin hasi nintzen ni 5 urterekin, euskal dantza eta gero beste estilo batzuk egin ditut. Orain bakarrik enetako dantzatzen dut. Dantzatzen dut ere musika sorkuntzen egiteko. Edo eta sentitzen dudan musika intenzio bat aipatzeko beste musikariek. Abes bat gidaria nintzen eta naiz batzuetan. Dena mugimenduari esker musika entzun arazten da. Biziki maite dut jendea dantzaraztea. Maider, multinstrumentista da. Alegia, instrumentu bat baino gehiago jotzen du neska honek, ez? Esango izpa, trikitixal, boka, panderoa, eskusoinu, kromatikoa, melodiona, pianoa, kantaria eta pedagogoa ere bai. Instrumentu bakoitzari ateratzen dio bere esentzia. Pianoa. Astapena eta akompainamendua, Quebecako musikan bereziki. Triki, banaketa, alboka, etnologia, altsoja, panderoa, ene unibertsuan murgiltzea eta poza. Eskusoinu kromatikoa, harmonia, esaldien edertasuna, melodeon, Quebekarekin topaketa, podoritmia barkatu, independentzia, eta nola ez hautatzea.
musika tresnak nola ez hautatzea. Dena egitea behar momentuan. Quebecen formakutza jasotakoa da, pandemia baino 2 urte lehenago Euskal Herriratu zen eta hemen kokatu. Dibertsitatea maite dut. Maite dut ere gauzak desberdin egitea behar momentuan. Adibidez, perkusioa oinekin, gehi trikititsa, gehi kantua. Netzat da pixka joko bat, eta agertzen da giro kompletua ezartzen ahalduela, eta hori biziki maite dut. Ez daki noiz arte esekiko duen artista lanean, baina momentuz behintzat ez dago geldirik. Badu proiektu berririk eskuartean Maider Martinok. Bai, badut proiektu berri bat buruan, proiektu pertsonal bat. Nahi nuke dena pentsatu, musika, kantuak euskaraz, dantza ere izanen da, pixkat. Olegientzat eta dantzarentzat besteen laguntzarekin, kolaborazio batzuk eginen ditut. Sorkuntzak hasten ditut orain, beraz, ezin dut gehiago ejan. Dantza, adaren dantza, dantza hau, egun urrian itzale, egun ez egun ukitzekoa, adaren mintza, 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 adaren mintza, mintza hau, udako haize xurien etxeari borroka zale. Bueno, Irati, indarra ekarri guzu gaur, Ekarri guzu indarra, inaute txamendiren 80 urterekin, no? Gizton horren indarra, mezuak, eta nola bizi duen oraindik ere. Eta gero, Eta nola dantzan jarri herria bera ere eta dantzan eta bizia eman. baizu igual ideia bat izan daiteke gaur egungo politikarientzat. Zertarako eman diskurtsoak. Ikas dezatela kantuan. Bueno, izan daiteke ideia bat. Izan daiteke ideia bat. Einaute txamendik utzi digun ideia gaur amaraunean. Eta hau Maider Martino, gazte Eusko Ikaskuntzako musika sarietan gazte saria eraman duena. Irati, mila esker. Mila esker zuei. Urren arte. Ai, oi, oi.